Bueno, jarraituko dugu eta orain Hernanira goaz. Hernaniko orientazio zerbitzuko esti aldeiturriagak daukagu. Eta jarduera fisiko eta kiroletako orientatzaile eta sustatzaileak bertan egiten dutena azalduko diguzu. Ezta? Bueno, esti, nahi dezunean, zurea da hitza. Eskerrik asko. Kaixo dan hori. Bueno, nik kontatuko dizuet, baina gero zuen laguntza berretelako. Guztia hau pixka konpartitzea aldera. Gaur azaltzean atorrena dalako zu motelean lanean gabiltzan proiektutxo bat, eta, bueno, atzo asko ikasi banaben, gaur bai, ez? Eta, bueno, nire zalantzak, basan duguna gure departamentoan zenbat galdera, zenbat, bueno, gero tartea dakagunez, konpartitzeko aukera eta laguntzeko, beste, ez? Osaigai bat bota nahi badezue gure heltzekoan, perfecto, ongi torri. Eta, bueno, nik lehenengo eta behin, jarduera fisiko eta kirol saietin ator, Hernaniko udaletxetik, eta, bueno, nik kontatuko dut Hernani, ez? Gutzako osasuna hitz egiten dugunan herri osasuntzu bat, garrantzitsua da kokatzea edo argazki bat eta herriarena. Herria hitz egiten dugunean, osasun determinatzaile batzuk ere batera datozelako eta guretzat oso garrantzitsua dira osasuna sustatzerakoan. Ez naiz hartuko datuetan, porque bestena luzatuko naz, eta ez daka denborarik, eta gainera azkeneko diapositiba danitzako importantena zuekin konpartitzea, baina bai konpartitu nahiko nuke zuekin, bueno, gure sailean ikuspegi argi badakagula. Bai da, helburu nagusia da herri osasuntzuat sortzea, egitea, eta oso argi dakaguna da ere, herri osasuntzuat herri aktibo badala, lotuta doazela. Orduan, herri aktibo bat hau da, herria egiteko, herrigintza egiteko, bai, bueno, sail desberdinak, eragile desberdinak, bakoitza daka baliabide batzuk. Gure sailean gure baliabidea jarduera fisikoa eta kirola da. Eta hau esatetenean, ez nabil esaten espineko klase bat. Hori beha espimarratu nahi dut, porque askotan gure saia espineko klase batek edo gimnasioekin lotzen da. Ez, haratago doan zerbait da. Bai, ikusi dugu hemen praktikoki arteak, eraldaketa dakan, bueno, batzuk sinisten dugu jarduera fisiko kirola ere, herrigintza egiteko eta eraldaketa emateko baliabide bada. Eta hori da, nik dakatena nire txokotik altxorra handiena, baliabidea. Eta, bueno, hori guztia eta, porque bizi duten baliabide, pasioz bizi duten baliabidea nahi transmititu. Eta, bueno, horrekin lotuta, bai, Hernaniko udalean bai ikusten gendun gure saia ezin zala bakarrik kiroldegira bideratu. Gure kiroldegia herria da. Herria, herritarrak. Orduan, ekin programa sortu gendun. Beti izenak jartzen dugunean kokatzen dugu, ez? Eta izena daka, orden guazen irekitzea. Eta ekin jarri genien. Ekin zer da, Hernaniko jarduera fisiko eta kirol sustapenan programa bat. Eta horreri guaz edukiak betetzen, baina ez edonelako edukiak. Ekinek dakan oinarria da gobernantza eredu bat, bai, eta beti dakagula betaurrekoak jarrita komunidadea, herria, herrigintzan. Eta hortik sortu behar direla programak. Orduan, orain, bueno, ekin programa honetan, hiru ekintza hauek da denbora gehien suposatzen dozkun programak, eta gaur nator esaltzea bat, precisamente, martzan ez dagoena. Bai, gaude, zu motelean, beste biak ekimenean, ekintza, ja aktibo daude, baina, bueno, lehenengoa saltzera nator, badakalako, bueno, parte elkarrizketaren garrantzia azpimarratuko dut, eta horregatik nahi zuekin ere konpartitu atalau. Azalduko dut, bueno, hiruak da bat orientazio zerbitzu, orain azalduko detena, beste da zaintza lanetan aritzen diren emakume migranten ongizate fisikoa sustatze programa, eta hau ere herrigintzatik sortutako programa da, hau da Hernani buru jabe dago herrian aktibo orain dela urte asko, eta hortik zaintza ardatzetik ekintza plan badago, non zaintza arloan da bizen eragile desberdinak sortutakoa, eta hor, bueno, eskatzen ziguten zaintza lanetan aritzen ziren emakumeak, iratzen duten egoerari aurre egiteko, programa sortzea, eta holan sortu dugu. Eta gero, auzo zaintza programa bidelagun formakuntza. Bueno, auzo zaintza ere, Hernani buru jabeti datorren programa bat da, bakarra desautatua duten pertsonekin sozabilizazioa, eta bertan ere, bidelagun diren horiei,
formazioa ematea, auzoetako espazioak erabiltzeko modu aktibo batean. Eta, bueno, lehenengora goaz. Zer da jarduera fisiko, kirol eta orientazio zerbitzua? Askok igual entzun duzue, KOS zerbitzua zuen herrietan. Bada, instituzio eta eragile desberdinek, Eusko Jaurlaritzak bere mugimente bidez bazuen erraminta hau martxan jarrita herri desberdinetan, bai, eta da, sedentarismoei edo arrazoi desberdinagatik, inaktiboa diren pertsona horiei, aktibo eramatea. Eta esan baliabide hori basegola beste herri batzutan, guk ez dugula horre zer asmatu, ikusi dauna azkenean da guk behar genuen, esan dututena, herria aktibatu, genuen baliabide dela jarduera fisiko eta kirola, eta programa bat martxan zegoela, eta egokia zala gure bide honetan. Eta, basi ginean, pixkat azalduko dizuet, zertan datzan programa hori. Jarduera fisiko eta kirol orientazio zerbitzuak gehien bat eragile oso importantea da osasun zentroa, Osakidetza, medikuak, erizainak eta bertan aritzen diren lankideak. Eta, gure kasuan, beraiekin bildu ginean, adosteko zein izango da gure fokusa, oda noren gana zuzenduko garen lehenik eta behin, nahi gendulako poliki-poliki jun, ez gendu nahi ireki eta aurrera jun, baizik eta, guazen hartzea talde txiki bat, eta horrekin ikustea noraino iristen garen. Adostu egin irizpideak, eta orduan medikoak egiten dabe detekzio lan hori, bai, beraiek azkenean, beraien elkarrizketan bidez, beraien osasun determinante horiek, guretzako importantea diren horien baitan, ere perfila identifikatzen dabe, eta preskripzioa, hau da, esaten diote, begira. Dago bulego batean, ez dago kiroldegian, hori garrantzitsua da ere, baina hori hemen ez dizut azalduko. Dago, kasu honetan dago kultuarteko plaza feministan, ordu batzuk egoten naiz, eta junarea berekin egon, eta, bere elkarrizketan bidez, jarduera fisikoan preskribatuko dizu. Orden zita hartzen dute gurekin, hartapen bat egoten da, eta menere elkarrizketa bat eman, miren gaur zuri bitzetut, porque elkarrizketak ze garrantzi dakan komunidade egiteko orduan. Elkarrizketa hori eta gero, plan pertsonalizatu bat egiten da. Bai, plan pertsonalizatu ondoren, gu bide lagun gara, bai, hori garrantzitsua da, ez naz begirale bat, ez naz kirol ariketak bidaltzen dauena, bai naz IBF-ko lizentzatua, baina ez da hori helburua, gure helburua ez da soilik pertsonen aktibo bihurtu. Badala ere, baina ez da hori soilik. Osasuna ez da bakarrik jarduera fisiko beste aratago da, ikusi dugu hemen, antzerkien esan du, alargun geratu naiz, eta bizitzan banditonek. Dantza egiten dantza pasioa da, niri horrek, Prozac baino askoz be eraginkorragoa da dantza egitea. Orden bide lagun naiz, eta ikusten gendun, hau berez da, herri guztan horrela ematen da bide hau, baina hau lantzen ari ginenean ikusten gendun arrisko handi bat. Ikuspegi komunitarioa ez badago guzti honetan, bihurtzen dela zerbitzu bat. Ada, preskripzioak, inkirola, eta gero ikusiko dugu. Guretzako erraminta honek zeukon balioa da, honekin herrigintza egin dezakegula. Bai, tita. Hau da, bide lagun horretan, aktibazio komunitario bat eman behar zela. Eta hortan gabiltza orain. Bai, horregatik, oraindik ez gabe jasotzen osasun zentrotik gizelako sarea, oinarrizko sarea sortzen gabiz. Esan dako guzti hau gobernantza kolaboratiboan oinarrituta dago, ekin proiektu guztiak baina hau ere, diseinuan, hausnarketan eragile desberdinekin ematen da, helburu amankomun batekin, hau da herria egitea, bai? Arlo desberdinetatik, batzuk kulturatik datoz, beste batzuk orduan hemen saltza honetan gauzen guztien artean hartzen dira, diseinatzen dira, hausnartzen dira, eta sortzen dira proiektuak, beste biak horrela sortu dira. Eta horrez gain, esan dutzen alen, aktibazio komunitaria. Esan genuen, nola posible da nik pertsona bat edo talde bat hartatzen detenean, herri egin. Eta orduan, hor buelta eta buelta eman, eta batekin da besteakin hitz egin da, esan genuen, ekin sale figura sortuko dugu. Ekin programa danez, hau da, ostiral bat, eguerdik ordu bitan, geinala, izema jarriko dugu, eta lantenak kokatzen gara, ekin sale. Ekin sale. Ekin sale figura zer da? Komunitaten duen lidergo naturalagatik,
erreferente bihurtzen direnak. Eta danak badakigu. Eta lehen hemen, antzerkin ator, porque uste danak izan dela oso egoera praktikoak, esan bakarri nintzen, eta hemengo hiru emakumeek esan zidaten etorri. Joe, hiru emakume horrek osasun aktiboa dira. Hori da, ez? Eta arduen, beraien lidergoatik, beraien egoeragatik, beraien mugimenduagatik, referente dira. Eta zergaitik agutzako pertsona horiek, eragile horiek garrantzitsuak. Herritarra dielako, herrian daudelako, eta beraiek dakatelako altxorrek eta honena. Dela, mugimendua sortzeko kriston gaitasuna. Bai, hemen da oso lan puntuak oso teorikoak, baina hola naskarriteko hori da. Beraien funtzioak zeintzu dian? Zergaitik jartzen dugu funtzioak guk orain gaudelako fase batean, beraiekin elkarrizketa biltzen eta alduntzen gabizelako aktibo bezala. Eta orduen, hori dana txosten batean jarri badalako txukun-txukun, eta orduen argi gaukin bargendun, zeintzuk izango zian beraien funtzionakoak, beraien ajuten gainean, ez da, zer espero desuz, nik zugandik eta zug nigandik, hori ere argi geratu behar da, orduen, funtzio batzuk idatzi genitun. Eta, jardura fisiko sustapen horretan ekintzak dinamizatzea, inklusio eta berdintasuna sustatzea, espazio seguruak eta gertukoak eskaintzeak, tokiko osasun eta kirol planetan parte hartzea, beharrak eta oztopoak identifikatzea, ja egiten duten hori, txosten batean jarrita dago. Baina askotan, eta hau da pixka konparetu natena, oso natural egiten dutenez, ez dia jabetzen, bat, ze altxorra dien, ze garrantzia dakaten herrigintza egiteko momentuan, eta horretaz hausnartzea eta konturatzea hortan gabizoin. Hortako fase honetan, ekintzale sortze honetan, lehenik eta behin ingen duen 2019 urte horretan, osasun aktiboen mapeoa. Hau da, aktiboak, lehen zautuen aktiboak mapeatu genitun, hor hemen lankide batzuk ere parte hartu zuten, urte asko dira, baina hor zegoen, aktiboak gure herrian identifikatu hasian, pertsonak, eragileak, lekuak hor zegoen, da orden hori berreskuratu dugu, berriro eguneratu dugu, eta orain gaude banan kafe tertuliak iten. Hau da, ahalduntzen. Osasun aktiboak direla sinistarazten, beraien balioa maigainean jartzen, eta hori, eta gero esan digute, 7 printzipiokin lotzeko, eta printzipioak abedia, eta nik irakurritu nazanan, printzipio guztiak ekintza sume batean lotzen dira, eta dala kafe tertulia bat. Kafe, infusio edo kaina bat, baina holango asko hartu behar dira, eta hortan gabiz. Eseri, elkarrizketak oso prestatua dira, ez da, kaixo, bihar geratuko gara, telefonotikola da, baina aurretik lan asko dago, oso kontziente izan behar gara udalan izenean goazela, ez da importa ordezkari politiko teknikari, horrek harreman botere bat ematen da, eta lehen aipatu da galdera eta oso garrantzitsua da, nondi goazen, nola goazen, orduan hori lehen, eta hori apizkatzuekin konpartu denetan, elkarrizketa horiek nola landu, alik eta mami gehien eta komunitate iterak orduan, gero beraienan juteko, beraiek oso ahaldunduta goteko eta jakiteko zer esperon da zer emango duten. Orduan, botere harremana kontuan euki behar da, porque lehenengo gauza da, naiz eta estik deitu teknikari moduan, da, ze marroi ekartzera zoaz. Orain segin behar dut. Hau diru laguntzetan sartuko duzue puntuazioetan? Ez? Eta ez dugu nahi hortik herrigintzain. Nahi duguna da, beraiek balioa izatea egunero egiten duten hori balioan jarri, eta bide lagun izan, alkarrekin batera jutea guzti honetan. Orduan, gero gure txoketatik pasatzen zaiatenean, laguntzen badia zute elkarrizketa hauek diseinatzen eta eramaten, niretzako izango zen kristona, eta usteet komunitateako orduan gako izugarria. Así que nik uste ja espaldi pasana zela. Mila esker, Esti, jarraitu daukasun pasioarekin, zeren horrela lortuko dituzuen helburuak seguro. Eskerrik asko.